Kaixo, arratsaldeon eta ongi etorri gaurko hitzaldira. Gaurko hitzaldian izenburuan ikus dezakezu, bale, diseinatu zure inkesta Googleko enpremakien bidez. Googlek eskaintzen ditue zerbitzuen artean, bale, Google Drive, Google Photos, YouTube, Google Maps, bale, zerbitzu asko daude. Eta eskaintzen zerbitzu du horietako bat, inprimakien zerbitzu hori izatena, bale. Inprimakien zerbitzu hau Google Driveen barruan nolabait sartzen da, bale, baina Google Driveetik kanpo ere topatu ezakegu. Hau da, Googleko zerbitzu ezberdinak topatzen dugun toki horretan, hau da, ezagutzen mozue Googleko Google bilatzen sartzen bari mara, eskubian goialdean badokagu botoitxo bat, bale, lauki formarekin eta 9 punturekin, bale, osakatu ezkero, Googleko zerbitzu ezberdinak eskaintzen dizkigu, hor egoten dira Google Fotos, Kontaktos, Google Drive, YouTube, danak, Googleko asko. Eta hor ere, Googleen inprimakien zerbitzu hori ere agertuko da, bale. Horrela ez bada ere, lehen esan dizuet, Google Driveen bitartez ere erabilitzakegu, bale? Google Driveen sartu gaitezke eta badakizu Google Driveen barruan dokumentu ezberdinak sortu daitezkela, adibidez Word dokumentu bat, Excel dokumentu bat, bale? Horien artean ere Google inprimakiak sortzeko aukera hori ere ematen digu. Ados? Zer dira Google inprimakiak? Hemen jartzen duena irakurriko dizuet, bale? Ekitaldiak eta inkestak planifikatzeko edo beste informazio mota batzuk erraz eta eragonkirtasunez biltzeko aukera ematen dugun tresna bat da, bale? Doako tresna da eta erabiltzeko erraza eta edozein gailutatik erabil daitekeena, bale? Azkenean gazteleraz formularioa deitzen diogu, bale? Baina formulario inprimaki hori helburu ezberdinak izan ditzazke, bale? Zertarako, galdera bat egiteko, edo galdera sorta batzuk egiteko, azterketa bat egiteko, adibidez ere aukera eman dezake, argazki batzuen balorazioa egiteko ere aukera ematen digu, azkenan norberaren sormenaren gaitasun horiek kontuan izan da, aukera asko izan daitezke, bale? Hau erabiltzeko zer behar dugu? Bai edo bai, Googleko kontu bat beharra daukagu, bale? Googleko zerbitzuen artean, batzuetan ez da beti derrigorrezkoa, adibidez, Google Maps erabili nahi badugu, Google Maps eskaintzen duen aukeretako edo zerbitutako batzuk, doainik erabili daitezke, beti, baina Googleko konturik gabe, baina beste gauz batzuetarako derrigorrez izango da gure Googleko kontuarekin identifikatuta egotea. Gauza bera gertatzen da YouTube aplikazioarekin, bale? Bideoak ikus ditzazkegu Googleko konturik gabe? Bai. Baina bideo hauetan komentarioak idatzi edo bideoak gustatu zaite adieraztea bideoak edo reprodukzio listak sortzea guzti hori egiteko derrigorrezko izango da gure Googleko kontuarekin identifikatuta egotea, bale? Kasu honetan ere bai, derrigorrezko izango da Googleko kontu bat, bale? Hemen ez dago beste aukerarik. Inprimakien kontua, dana, bai edo bai, Googleko kontura binkulatuta dijoa, beraz, derrigorrezko izango da Googleko kontua, bale? Lehen esan dizuet, guzti hau erabiltzen dugunean, inprimika hori zuzenean gure Google Driveko kontuan gordeko da, bale? Beraz, beti lotuta egongo da gure Gmaileko kontura. Bale, orduan hau erabiltzeko derrigorrezko izango da Googleko kontu bat izatea, interneteko konexio izatea, bale? Azkenen onlineko zerbitzua da, bale? En la nube esaten dana, orduan derrigorrezkoa da, bai edo bai, interneta izatea. Interneterik ez badukagu, interneten gure kontura binkulatuta dagoen informazio hori ezin dugu kontsultatu, bale? Ez gauza berriak sortu, ez daukaguna ikusi, bale? Beraz, interneteko konexioa derrigorrezko izango da, kasu honetan zeozer egiteko. Eta hirugarrengo puntua adierazten diguna, ordenagailua, tableta edo smartphonea. Hau da, internetera konektatzeko duen gaitasuna
daukan edozein aparatu, bale? Bai ordenagailu bat, bai telefono bat, bueno, telefonoa ez, smartphone bat, bale? Eta tabletak ere bai, bale? Baina, bueno, internetera konektatzen den edozein tresna orokorrean balio dezake, bale? Bueno, erabileak eta adibideak, bale? Ba, bueno, gai bati buruzko galdeketa bat egitea adibidez, bale? Ba, pertsonak ekitaldera konbidatzea, inkestak sortzea, bale? Hori hiru adibidez berdin izan daitezke. Bale, adibidez, ba, gai bati buruz galdetzea, ba, zer iruditzen zaizu hau, beste hau, bale? Eta inprimaki edo formulario bakoitzarengatik, ba, galdera bat baino gehiago egin daiteke. Bale? Ez daukagu inprimaki berri bat egin behar, bigarrengo galdera bat egiteko. Dana, inprimaki edo formulario berdinaren barruan egin dezakegu. Vale? Bigarren adibidez zela hemen galdetzen zigun, ba, pertsonak ekitaldietara konbidatzea. Ba, adibidez lagunekin, ba, bazkari afari bat antolatzen baldin bagaude, ba, bueno, inprimakia sortu ezakegu eta ba, bertan jendari konbidatu eta jendeak erantzun dezala, vale? Joango naiz, ez joango, vale? Hemen eskubik irudian adibidez horren inguruko galdera planteatzen du, vale? ¿Puedes asistir? Sí, ahí estaré. No. Barkatu, no puedo, lo siento, vale? Ba, bueno, bari galdeketa egin dezakegu, jendea egun honetan bazkari hontara joango den edo ez, vale? Eta konfirmatu dezatela beraien erantzuna, ba, agertuko diren edo ez diren agertuko, vale? Ba, galdera bakar batekin egin dezakegu, baina horren barruan ere, ba, bigarrengo galdera bat egin genezake, adibidez, ba, zer nahiago duzu, jatetxe honetan edo beste jatetxe honetan, vale? Bueno, lehen esan dizuet, galdera bakar bat izan dezake formulario honek edo bat baino gehiago, vale? Hori azkenen bakoitzak erabakitzen du. Zenbat galdera, ze galdera eta guzti hori, vale? Aurrerago esplikatuko zuet nola egiten den guzti hori. Bala, beste aukeratzen dute, ba, inkestak sortzea, vale? Inkesta bat, edo azterketa bat ere egin dezakegu, bale? Baina, bueno, inkesta bat planteatzen digute hemen, ba, inkesta bat, izango dezakegu, ba, galdera sorta batzuk, eta galdera bakoitzari, ba, erantzun bat eman beharko diogu, bale? Eta, ba, erantzun horiek test modukoak izan daitezke, hemen argazkian agertzen den bezala, bai edo ez, edo aukera gehiago ere jarritzazkegu, beste kasu batzutan, ba, bueno, orain ikusi ze galdera mota egin ditzazkeko, ados? Bale, inprimaki bat sortzeko urratsak. Bueno, ba, lehenengo, kasu honetan, afari bat antolatzeko inprimaki bat sortzen dugu eta hau jakin nahi dugu. Afarira joan nahi dutenak, gonbidatuak noiz dauden eskuragarri eta afaltzera joateko toki posibleak, bale? Beraz, adibide hontarako planteatzen duguna dira 3 galdera. Lehenengo galdera, zein joango den afari hontara, bale? Bigarrengo galdera izango litzateke, konbidatuek noiz dauden eskuragarri afari hori antolatu alizateko, ze asteburutan edo zein egunetan adibidez, bale? Eta, ba, bueno, aukera ezberdinak eman ditzazkegu eta hoien artean aukeratu dezatela. Eta azkeneko galdera izango litzateke, ba, tokiak, bale? Toki ezberdinen artean aukeratzea. 3 galdera horiek planteatu behar dira adibide honetan, bale? Ikusiko dugun adibidean. Orduan, nola sortu dezakegu inprimakia? Hasieran aipatu dizuet, bale? Hemen irudian ikus dezakezue, ba, Googleko zerbitzuan ikonoan klikatzen dugu lehenengo eta zerbitzuen artean aukeratu beharko dugu inprimakien ikonoa, bale? Ikono more hau da. Beste aukera bat izango litzateke, Google Drivean sartu eta Google Drivean dokumentuak sortzeko garaian, ba, inprimakia sortzeko aukeratuko genduke, bale? Ikonoa berdina izango litzateke. Hemen ikusten zuen horri more hau, bale? Beraz, lehenengo, inprimakin atalean sartuko inateke, bale? Betire gure Googleko kontuarekin identifikatuta, bestela ikonoan sartuta, lehendik ez bagaude identifikatuta, orduan egin beharko dugu identifikazioa, bale? Eta, behin identifikatuta eta ikonoa sakatuta, zuzenean urrengo lehiora pasako ginateke, bale? Hemen eskubilan ikusten zuen irudi hori izango litzateke urrengo pausoa, eta, ba,
inprimakien hasteko aukera ezberdinak ematen digu, bale? Orri txuri batekin hasi gatezke, bale? Oda, inprimaki bat utxik, bale? Baina txantiloiak ere dauzkagu, bale? Txantiloiak plantillak dira, bale? Orduan, plantilla ezberdinak dauzkagu edo txantilo ezberdinak dauzkagu gauz ezberdinetarako, bale? Beti adibide bezala. Ez badugu nahi zerotik hasi eta guk dena idazten hasi, bueno, txantiloiek erabilitazkegu eta gero txantiloietan gauzak aldatu, bale? Galderak galdetze duena aldatu, aukeran aldatu, bale? Baina, bueno, struktura esan ezagun da, sortuta hango litzateke eta lan zati bat aurrezten dugu, bale? Baina, bueno, hau, Worden, Excelen gertatu daiteken modua, bale? Beraz, hau ja, bakoitzaren aukera izango da, txantiloiak erabiltzea edo ez, bale? Kasu honetan, eredu desberdin artean txantiloa aukeratu dugu gaztelaniaz, bale? Eta gero sortu inprimaki aukeratu dugu inprimaki pertsonizatu bat sortzeko, bale? Bueno, inprimakia sortzen dugunean zer azten baldin bagara, lehenengo izenburu bat eman barko diogu, txantiloi baterik azten baldin bagara dagoeneko izenburu bat izango du, eta izen hori nolabait aldatu beharko dugu gure beharretara moldatzeko, bale? Beraz, lehenengo izenburuarekin hasiko gara, bale? Gehitu izenburua eta deskribapena. Deskribapena ere ez da derrigorrezkoa, baina, bueno, gomendagarria da pixkat, gero jendeak jakin dezan zeren inguruan izango den, inprimakei hori, bale? Email batean gertatzen den moduan. Dakagu, emailan izaten gu mezua idazten dugun atal hori, baina gero asunto edo deitzen den atal hori ere badaukagu, nolabait izenburu moduan jendeak jakin dezan zer ingurukoa izango den emaila, bale? Kasu honetan gauza berdina. Bale, inprimaki izen gabea sakatuko dugu, testua zabatuko dugu eta inprimakiaren izena idatziko dugu, bale? Guk nahi dugun izena. Deskribapen bat gehitzeko aukera emango dugu, hori komentatu dizuet. Bale, lehen aipatu dizuet, galderak planteatzeko momentuan, galdera mota ezberdinak dauzkagula, bale? Hemen argazkian ikus dezakezue ze galdera motak dauzkagun, bale? Aukera anitzak, bale? Hau test modukoa esaten dena izango litzateke, bale? Adibidez, galdera daukagu eta 3 aukera dauzkagu, bale? Eta borobiltxo bat izaten dugu ezkerraldean eta borobiltxo horren gainean sakatu behar dugu aukeratzeko, aukera horietatik zein da guk aukeratzen duguna adierazteko, bale? Hori aukera bat izango litzateke. Beste izango litzateke hemen kuadroak jartzen duena. Kuadroen kasuan aukerak 3 edo 4 izan daitezke eta horietatik 1, 2, 3 edo 4 aukeratu ditzazkigu, bale? Guk nahi ditugun guztiak. Aurreko kasuan bakarrik horietatik 1 aukeratzeko aukera ematen digu, hemen dauzkagun aukeretatik 1, batez edo 1 baino gehiago aukeratu ditzazkegu, bale? Gero, goitebireko zerrendak. Kargatu fitxategiak kargatzeko. Eskala lineala, badidez notak, bale? Batetik 10 eta baloratu. Urrengoare balorazio izarrekin, osantzeko, bale? Balorazio bat izarrekin. 5 izar dauzkazu, aukeratu, 5 izarren artean, zenbat izar ematen dizkiozun. Gero, aukerantzeko sareko kuadroduna. Hau ditzaten da taula antzeko bat, hau asko aurreratuko da, bale? Gaur aukera sinpleenak erabiliko ditugu, bale? Baina jakin dezazuen ze aukera dauzkagun. Beste batzuk, adibidez, data, bale? Hori, datekin lan egin nahi baldin badugu, daten aukera erabiliko genuke, eta gauza berdina, baina kasu honetan orduarekin, bale? Horiek dira galderak planteratzeko orduan, bale? Gero, galera horri erantzuteko aukera ezberdinak, bale? Eta horrezko erantzun laburrak, parrafoak, aukera anitzak, kuadroak, bale? Aukera horiek dira. Kasu honetan, aukera anitzak aukeratzea eskatzen dugu lehen planteatu dugun adibide horrentzat, bale? Eta galdera mota aukeratuko dugu. Bale, orduan, hemen eskubiko irudian ikusetzako zuen nola izango litzateke, bale? Ezkerralde irudi horretan, irudiaren ezkerraldean galdera planteatzen dugu, kasu honetan galdera afaltzera etorri nahi duzu da galdera, bale? Eskubialdean erantzun mota aukeratu genduke, kasu honetan lehen aipatu dugun bezala aukera anitzako mota hori aukeratu genduke, eta horien azpialdean
aukerak planteatuko ditugu, bale? Kasu honetan bakarrik bi aukera planteatzen dira, bai edo ez, bale? Afaltzera etorri nahi duzu, bai edo ez, bi aukera horiek dauzkagu, gehiago ez dauzkagu. Horren ondoren, bale? Bukatzeko badaukagu hemen moreaz aktibatu edo desaktibatzeko ikonotxo hori, bale? Eta nahitaezkoa, hau da, hau aktibatuta egonez gero, inprimakia bete behar duen pertsonak derrigorrez zeo zer erantzun behar izango du. Gauza bat edo bestea, baina derrigorrez erantzun bat eman behar du inprimakia bidali baino lehen, bale? Erantzunik ez badago, ezingo da inprimakia bidali, derrigorrezkoa delako galdera hori erantzutea, bale? Eta hau, inprimakia sortzen duen pertsonaren esku dago derrigorrezko aukera hau markatzea edo ez, bale? Oda, ez bada kasu honetan derrigorrezkoa jartzea planteatzen dugu, baina gure inprimaki pertsonalean galdera bat planteatzen dugu eta ez badugu nahi pertsona bati derrigortzea erantzun bat ematea, hori kenduta utziko genuke eta listo, bale? Bueno, lehen komentatzea aztu zait, vale, Isabel, perdona, la de castellano, esta misma charla la tienes el jueves, ¿vale? Hoy lees en euskera, los jueves suele ser en castellano la misma charla, entonces si te interesa puedes verla el jueves en el mismo canal, ¿de acuerdo? Por hoy voy a seguir en euskera, que es lo que toca. Vale, barkatu. Itzalerekin jarraituko dugu, komentarioen atala daukazue, zalantzaren bat edo baldin bakoze planteatzeko, bale? No, ez behin behiratzen jango naiz, erantzun ahal izateko. Bale, non nengoen, hemen. Bale, urrengo galdera bat, bale? Aurreko irudian ez da ikusten zehazki, baina, bueno, hortik egoten da botoi bat, bale? Plus botoi bat, bale? Eta horrekin, hemen jartzen, botoia klik egingo dugu beste galdera bat gehitzeko, bale? Plusiko botoi horretan eginda, beste bloke bat gehitzen da, bigarrengo galdera bat egin alizateko, bale? Eta, bigarrengo galdera hori planteatu beharko nuke, bale? Data aukeratu dugu, zer kasu honetan, noiz zaude libre, hemen eskatzen zaiona da, erantzun behar duen pertsonari, eskatu nahi diogu, adierazi dezala zein egunetan dagoen libre, bale? Beraz, data motako datu bat eskatuko digu eta horregatik hemen erantzun mota bezala data aukeratuko dugu, bale? Eta hemen ere derrigorrezkoa, bale? Adieraziko diogu, bale? Nahitaezkoa markatzen duena, pertsonak, inprimaki hori betetzen duen pertsonak derrigorrez erantzun dezala galdera hori ere bai. Bala, eta azkeneko galdera planteatzeko berriro plus botoia sakatuko dugu hirugarrengo bloketxo bat irikitzeko, bale? Eta hirugarrengo bloke honetan hirugarrengo galdera planteatuko genduke, bale? Zein da galdera hau? Bueno, kasu honetan galdera mota gisa kuadroak aukeran markatu beharko dugu, bale? Eta galdera zein izango litzateke, zein jatetxe nahiago duzu, bale? Bueno, jatetxe ezberdinak planteatzen dira eta jendeak hauetako aukera hauen artean aukeratu dezala zeintzuk nahiago dituen, bale? Kasu honetan, aukeren ezkerraldean ez daukagu brobiltxo bat karratu daukagu, bale? Horrek esan nahi du, hemen izena beste bada, bale? Hemen erantzun mota, kasu honetan, kuadroak izena dauka, bale? Eta horrek esan nahi du, hemen nahi izan ezkero aukera bat baino gehiago markatu dezakegula, bale? Eta hemen ere, bukatzeko, behin galdera idatzita, behin erantzun mota aukeratuta eta aukerak planteatuta, nahitaezkoa aktibatuko dugu jendeak derrigorrez erantzuna eman dezala galdera honi, bale? Bueno, eta hemen, normalean, eskubialdean, goikaldean, daukazu ikono hau, begiaren ikonoa, bale? Eta hau, vista preliminar edo euskeraz aurre vistaren ikonoa eukiko genuke, bale? Orain arte egiten dena da nolabait editatzeko moduan egongo ginateke, bale? Baina hori guk bertan ikusten duguna ez da inprimekia bete behar duen pertsonak ikusiko duena, bale?
pertsonak ikusiko duena ikusi nahi baldin badugu, ikono sakatu beharko dugu, bale? Aurrebista hori ikusteko, eta hemen eskubialdean ikus dezakezue lehen planto ditugun galdera horiek, ba, inprimek hau bete behar duen pertsonak nola ikusiko lukean, bale? Hemen daukazue alde batetik izenburua, bale? Inprimaki izengabea jartzen duena, deskribapenik, ba, bueno, ez daukagu, baina hor badauko mezu txiki bat adierazten digu, bale? Eta da, asterisko txiki batekin eta markatzen digu galdera nahitaezkoa dela adierazten du. Eta hurrengo galderatan asterisko gorri hau daukan galdera bakoitza, ba, honek ja esan nahi duena da, erantzun hori derrigorrezkoa izango dela erantzutea, bale? Kasu honetan, 3 galderak egin ditugu eta 3 bloke hauetan denak nahitaezkoak markatu ditugu, bale? Beraz, derrigorrezkoa izango da 3 galderak erantzutea, bale? Horregatik, 3 kasuetan galdera bukatuta gero asterisko txiki gorri hori daukagu, bale? Eta hau izango litzateke erabiltzaileak ikusiko lukeen inprimakia, bale? Itxura honekin, bale? Lehenengo galdera, faltza ertoren zu, bai ez. Bigarrengo galdera, noiz zaude libre, eta hemen, ba, kalendarioan ikonotxa daukagu, guk nahi dugun data aukeratu alizateko. Vale? Eta bukatzeko, azkeneko galdera, zein tokitan, vale? Zein jatetxetan, eta hemen, ba, 4 aukera dauzkagu, eta horietatik, bat, bi, nahi ditugunak aukeratu itzazkegu, vale? Edo guztiak, edo bat ere ez. Hor, bakoitzak aukeratzen, vale? Bueno, inprimakia sortu eta gero, nola bidaltzen diogu kasu honetan, hau, jendari, bueno, bidali baino lehenago, argitaratu egin behar da, vale? Orduan, eskubian goran genukan hemen, adibidez ikusten irudi honetan begitxoa aurreko pausan esan dugu, vale? Hau, inprimakia bete behar duen pertsonak nola ikusten duen inprimakia hori, vale? Modu horretan ikusteko aukera ematen digu, vale? Ba, eskubian goian pixka eskubirago, vale? Mendaukazu morez jartzen duen argitaratu botoi hori, eta bertan sakatuta nolabait inprimaki hau publikoa egingo dugu, vale? Horrek zer esan nahi du? Inprimaki honek esteka bat izango du sartu alizateko, vale? Eta esteka hori daukan edonork inprimakia ikusiko izango du, vale? Beraz, lehenengo argitaratu egin beharko genuke, eta ondoren tokatzen zaiguna da betetzera, vale? Nork jaso nahi dugu, osea, nork jaso nahi duen email hori, vale? Guk aukeratuko dugu nori bidali nahi diogun emaila. Beraz, hemen Google Drive eta Google Photosen gertatzen den bezala, emailak sartzen hasiko gara, vale? Eta pertsona horiei gonbidapena iritsiko zaie, vale? Edo, bueno, gonbidapena edo email bat iritsiko zaie, abisu batekin, pertsonanek zurekin inprimaki bat partekatu nahi du, eta ba, bertan sartzeko aukera edo esteka bat ematen dizu, bertan gero ba, email hori jasotzen duenak, bertan klikatuta, inprimakia betetzeko aukera emango diona, vale? Orduan, kasu honetan, hemen ere adierazten digu, hemen ere berriro eskubian goikaldean, pertsonaren ikono hau sakatuta, vale? Ba, leiho hontara iritsiko gara, eta leiho honetan, orain esan dizuena da egingo dugu, vale? Bidali nahi diegun pertsonen kontuak, vale? Email kontuak bertan idatziko ditugu. Vale? Berdin dio Gmailekoak diren edo Hotmailekoak berdin dio gauza da. Pertsona hauei nolabait gonbidapen hori bidaltzeko, email hori bidaltzeko, ba, bertan idatzi dezakegu beraien emailak eta zuzenean sistemak bidaliko die email hori, vale? Kasu honetan ez dago beste ezer, vale? Emailak bete, eginda, eta, bueno, bidali jarriko duke behin kontuak jarrita gero, eta botoi hori sakatuta pertsonei emaila iristen zaie, vale? Beste aukera bat izango litzateke, guk eskuz esteka kopiatzea, vale? Eta, bueno, ba, kasu honetan, laburtu URL ematen, ba, bueno, esteka hori laburtzeko aukera ematen digu automatikoki, eta gero hori kopiatu, eta ba, WhatsAppen bidez bidali, edo Telegramen bidez bidali, vale? Hor ja, bakoitzak aukeratu.
Ordenagailuaren kasuan dana nabigatzearen bitartez egingo genuke, baina telefono edo tableta erabiltzen baldin badugu inprimaki hauek erabiltzeko, kasu horietan segurazko aplikazioa deskargatu beharko duzue telefonoan, bale? Ez dakit noizbait egin duzuen, bale? Baina Google Drive-en adibidez Excel edo Word dokumentu bat iriki ditzakegu, bale? Baina hori irikitzen dugunean nabigatzaileko bigarrengo pantaila batean irikiko digu, vale? Baina telefonoen eta tablen kasuan gertatzen dena da aplikazio propio bat erabiltzen duela dokumentu mota horiek ireki ahal izateko, vale? Kasu honetan, formularien kasuan gauza berdina gertatzen da. Tablet eta telefonoetan aplikazio propio hori instalatu beharko dugu eta aplikazio propio hori izango litzateke Google Formularios edo euskaraz ez dakit inprimakiak izena izango duen aplikazio hori. Nik baietz uste dut, bale? Bueno, hemen gonden, esteka WhatsApp, Telegram eta abarretan itxateko dugu, bale? Hau da, eskuz hartu dezakegu hemen esteka hau eta gure sare sozialetan pegatu adibidez eta gure sare sozialak irakurtzen duen edonork nolabait inprimek hori bete ahal izateko, edo formula hori bete ahal izateko, bale? Bueno, eta zer gertatzen da jendeak inprimakia bete eta gero? Inprimakia sortu duen pertsonak emaitzak ikusteko aukera izango du, bale? Eta hemen eskubialden ikus dezakezue zer gertatzen den, bale? 3 pestaina edo dauzkagu, batean galderak ikus dezakegu da inprimiaka bera, bigarrengo pestainatxo batean ja erantzunak ikus ditzazkegu, bale? Eta hemen borobiltxo more bat daukagu eta horren barruan zenbaki bat, bale? Bueno, zenbaki horrek adierazten duguna da zenbat erantzun egon diren, vale? Baina, kasu honetan ere, berago hori ere ikus dezakegu. Vale? Baina hemen ikus dezakegu informazioa, erantzunak zeintzuk izan diren, bai ez, urdinez gehiengo bat, kasu honetan 3 erantzun egon baldin baira, 2 urdinez eta bat laranjaz, vale? Osea, bat ezetz eta 2 baiezko, gero, barkatu. Noiz zaude libre, hemen tanak ez barkatu, bik, 30ean, argazkien ez handi ikusten zein dena egun, aukeratuko duguna, bale? Eta gero, zein jatetxetan ere, beran ikus dezakegu zeintzuk izan diren erantzunak, bale? Bik aukera bat aukeratu dute, beste batek beste bat, bale? Hemen erantzunak fitxan klik egin dugu eta erantzun guztien zerrenda ikusiko dugu, bale? Hemen ere, irudian ikusi dezakezuko oran agertzen den Excel antzeko ikonotxo berde bat, bale? Erantzun hauek nolabait Excel batean esportatu ditzazkegu, bale? Gero guk horrekin lan egin ahal izateko, bale? Kasuaren arbera, hemen planteatu dugun adibiderekin, agian ez dauka zentzu handirik guzti hori Excel batean ateratzera, gero estatistika eta ateratzeko, bale? Baina beste kasu batzuetan, adibidez, azterketa bat egin baldin badugu, kasu horretan, gomendagarri izaten da, 20 ikaslek azterketa hori erantzun eta gero, Excel bat lortzea, Excel horretan bakoitzak erantzun duen datuekin, eta estatistikak atera izateko eta guzti hori, bale? Azterketaten kasuan ere, egin daiteke adibidez, galdera moten artean, aukera bat baino gehiago izatea, aukera batekin puntuazioak ematea aukeratutako aukera horri, eta segun eta zein den guk aukeratutakoa, puntuazioa handiagoa edo txikiagoa izatea, baina hori ja asko konplexuago da, ze azkenen kontu handi izan behar da, betetzen diren datu guzti horiekin. Baina kontzeptu azkenean beti berdina da. Galdera getzen joango gara, galdera planteatzen dugu, galdera horri nola erantzuten diogun aukeratuko du, ze erantzun motak planteatuko ditugu galdera horrentzat, eta gero, erantzun mota aukeratu gero, ze erantzun aukerak planteatzen ditugu, horri datziko ditugu, betik pausoak berdinak izango dira. Bueno, labur bilduz, tresna edo zerbitzua, doakoa da, eta nahiko erresa da. Baina, baliteke hasieran pixkat zalantzak izatea, edo dudak izatea, baina, praktikatzen hasi eta ikusiko zuen ez dela enbesterako, bale? Googleko kontu bat izan beharra daukagu, goratu, Googleko konturik gabe ezinezko izango da zerbitzu erabiltzea,
Vale? Eta edozein gailutatik sor dezakegu, bai ordenagailu bat, bai telefono edo tablet bat. Gomendio bezala nire ustez nik ordenagailuan egita komentzuk nuke, pantaila handiagoa daukagulako eta gauzak datuak betetzeko nolabait erreztasun handiagoa ikusten dut ordenagailuen kasuan, telefono baten kasuan baino, vale? Eta emaitzak partekatzeko eta biztaratzeko erraztasuna ere ematen dugu, vale? Bueno, emaitzak nik ez dut esplikatu, vale? Baina badago aukera nolabait konfigurazioan, vale? Ze aukera ezberdinak ere konfiguratzeko aukera badaude, vale? Eta horien artean badago nolabait jendeak inprimak hori bete duen jendeen artean emaitzak ikusteko aukera ere badago, vale? Beraz, saltxatu pixkat eta ea zer moduz doak izuen gauza hauekin. Vale? Eskerrik asko, vale? Mila esker gaurko hitzaldian hemen egoteagatik eta ea hurrengo hitzaldi batean ikusten garen. Vale? Mila esker eta hurrengora arte. Agur!